esan dako berriro, ongi etorriak denoi, gaur gainera gura aldian ez da bat ere atsegina. Dependeta zen lekutatik nietorren zen lekutik edurtuta zegoen dana, pentsatu zegoen, hau baita gure zea. Gainera gaur uste dut bilerak ere badaudela zenbait berritzegunetan zuzendariekin eta esfortzu hori eskertzen da. Beti komentatzen duguna, wifia eta nahi bali duzu konektatu, basoitza kalitatea 2015 eta traula txiokatzeko katxesarea, nahi bali duzu jarraitu edo guk txiokatzen dugu edo interesgarria iruditzen zaiguna. Gaurko zea taimina edo garapena ikusten duzun bezala egingo dugu aurreko saiotan bezala harrera txiki bat, gero ikusiko dugu aurreko saioan egindakoa eta guk azterketa egin eta gero zenolako ondorioak eta atera ditugun. Urteko planeri buruz baita ere dagokigun atala landuko dugu, berritxu taberna dela hurrengo saioan edo aurrera eraman nahi dugun ekimena, eta gero gaurko atalen, laugarren eta bosgarren atalen lanketa aurkenekin gizartea eta berrikuntzak eskolatan. Aurreko saioen ebaluazioa, zuek bidalitako ikusten duzu, nahiz eta 54 partaide aurkeztu, 34 erantzun zuten, 72ko partaidetza da, baina hori bultzatu nahi dugu, eta antolaketa balorazio orokorra eta maila pertsonalean orokorrean oso egokia, hau dana jasoko duzu ere. Erabilitako metodologia egokia edo oso egokia, eta hau aurreko saioan landu gendun gogoratzen zarete nola landu gendun guk aztertu egiten dugu horren ondoren eta konklusioak ateratzen dugu. Lehendabizi, lehenengo puntuaren dagokiona irakaslek eta nola zaindu eta ateratzen ditugun hautaketa puntuan hor komentatzen da orokorrean hori argi dagoela ez dagoela gure esku hautatzea etortzen dena, baina behin etortzen direnean nola banatzen ditugun edo ze lanpostua esleitzen digun bakoitzari. Orduan, pixkat inzidentzia egin horren da, horretan, komentatzen genuen ze egokia dan, etortzen zaizkigun errekursoiek, irakaslek eta egoki banatzea. Batzuk, ikastetxe batzuk komentatzen zuten, orokorrean ez dago, nolabait bakoitza etortzen da bere profilarekin, bere zitlaria edo tutorea izan da, baina eta esleitu egiten zaio gukotxo batean, baina orokorrean ez da egiten elkarrizketa. Batzuk, bai antolatzen dute horretarako etorri berrien edo irakasle berrien harrera txiki moduan inkesta batean ze nahia gogoak edo ze nun ikusten du bere burua egokigo kokatuta, baina orokorrean hori ez da egiten. Gero, komentatzen da bezala arduren banaketa normalean zuzendariak aurkezten du, baina baita ere batzordeak edo bateketan bidez egiten direla. Eta hori ez irakasleen funtzioak edo normalean idatzita egoten direla. Gero, elkarbizitzan ikastetxe gehienak inkestak eta pasatzen dituzte eta horren arabera gero egiten dute beraien hobekuntza. Falta montatzen dute puntu bat dela, nolabait eskerrona edo adierazteko metodorik ez dagoela edo nolabait eskertzeko egiten dan edo egindako lana edo. Eta horretarako batzuk esaten dute, agian urte amaierako klaustroen errekonozimendua edo horrelako ekimenak egitea. Baita ere, lan arriskuen prebentzio txostena nolabait kontuan hartzen dutela, baina ez da dokumento bat oso zabalduta dagoena. Bigarren puntuan, kompetentzia nola garatzen ditugun, hemen formakuntza eta ezagutza eta kompetentzien garapena, hezkuntzak markatzen dituen ildoak edo helburuak formazioa proposatzen da, baina beti kontuan hartuta hori danak orokorrean adasaten dute, ikastetxe bakoitzaren beharrak edo nahiak. Hor egoten den arazoa edo zailtasun handiena komunikatuta izan da, gero irakasle batek jasotzen bali badu formazioa nola banatzen duen edo nola transmititzen duen klaustro osoari edo behintzat zuzenean eragina izango duen irakasleen nola transmititzen. Eta horretarako zailtasuna daudela, formakuntza jasotzen da, baina gero ikasita nola transmititu batzorduen bitartez edo klaustro bitartez zalantza hori ere bat zegoen. Kompetentzia ikastetxekin komunikazioan,
hau bai dela puntu bat oso ondo garatuta dagoela, orokorrean, ze jarri diren adibidetan oso garbi ikusten da, dagoela garatuta, bai familiekin komunikazioa, bai zuzendaritzaren barruan, bai irakasle eta irakasle ikasle, norabide guztietan, bai? Eta horrekin bermatzen dela koordinazio vertikala eta horizontala, ez? Gero, asko erabiltzen direla ere tresna digitala, bai? Hori oso zabalduta darela ere. Aipatzen da baita ere bere arriskuekin, ez? Momentu batean ez dutena funtzionatzen, edo iristen direla iritsi nahi ez den leku batera, edo bitu, zuen gana etzan bizu hori, baina ez, ara ere gero normalean edo masiboak direnak baita ere oso zabalduta dira. Moodle, Calendar edo Drive edo oso herramienta zabalduta dela, eta oso ondo onartuta dela. Gero, hurrengo puntuan partaidetzan, hor komentatzen da bai agian eskasian, ez? Juten dala edo denbora asko eskaintzen dala bakoitza bere lanean, baina gero komunikatzeko edo ondokoekin edo hitz egiteko, horretarako koordinazio bilerak edo dolostoketa nahiko justu edo gutxi iruditzen zitzaila. Eta horrelakoak eta ez baldin badira egiten normalean sentsazio hori gertatzen dela. Pertenentzia sentimendua edo proiektu bat edo komunitate izaterako behar hori, ez baldin badago komunikazioa, zaila lortzeko. Eta gero azken lidergoan komentatzen da ez dagoela nolabait definituta, ez? Bai botatzen dela faltan formakuntza gehiago. Bai batez ere kargoetan, hau da, norbaiti esleitu balin bazaio kargo bat edo egokitu balin bazaio, hartu eta gero, ean nola hori aurrera eramateko, bai aholkuak ditu, aurreko kargoan egondako irakaslearen edo laguntza badu, baina hortaz aparte faltan botatzen da kanpotik etorrezeko formakuntza bat edo ofiziala edo. Bai, hezkuntza proiektuekin koherentzia bat izan ohi ikasleen eta irakasleen jardunbideak eta komentatzen dutena formakuntza zen. Hau dena edukiko duzu eta da nolabait isla da zuek hemen sortutako dokumentuarena. Hurrengo saioan daukeu gerturatzen. Hurrengo saioan daukagu azkeneko puntua izango da emaitza. Bakizue, ari garela atalka-atalka, baina atal bakoitzaren emaitzak ez ditugu garatzen. Hori garatuko dugu hurrengo saioan. Orduan, gure hurrengo saioaren intentzioa, edo saio horretarako intentzioa zen, alde batetik egitea formakuntza edo emaitzei buruzko formakuntza edo, baina gero jarraien egitea Berritxu Taberna. Bai, Berritxu Taberna ez dakit ezagutuko duzuen orain dela 2 urte egitzen, era esperimentalan bezala, da nolabait praktika onak edo erakustea oso, tarte txikian, 5 minutu, 7 minutu, bai, 7. Eta giro informal batean, hau da, zozer hartzeko edo tragotxon bat, eta zozer jateko eta giro erlajatu batean. Hasi ginen hau dena format, preparatzen, zailtasunak atera ziren, irakaslegea eta justifikatzea tragotxo bat hartu behar dugula, nahiko zaila bada, eta ari gara bilatzen modua. Komentatu genuen, tabakalera egingo gendula, eta ari gara, aukera ezberdinak, egia da gure lehenengo aukera hori dela, baina posible da leku batean edo bestean, aldaketak egotea lekuan. Zergatik egiten duguan, gure asmoa da, lehendabizi bat saio bat edo egitea Donostian, hurrengo urtean edo hurrengo saioa egitea Gasteizen, eta hurrengoa Bilbon edo alderantziz Bilbon eta gero Gasteizen, eta izatea pixkat desberdina eta baita ere sareari sari moduko gauza bat ez, era giro informalean. Horretarako jaso zenuten ikastetxeetan formulario bat eskatuz ea badakezuen praktika onak edo pilulak edo deitzen diogun hori erakusteko. Jasotzen ari gara, eskerrak eman dizugu, jasotzen ari garelako, oraindik epea ez da itxi, baina nola dan aukera
ematen dugu aukera 5 minutu, 7 minutuko formato horretan gauza gehiago edo ikusteko, kurritzen bali bat zaizue, eskolara junda eta bitu, honi esango diot, berak eramaten dolako proiektu bat, ez dakit, este inguruan, edo gaur egun hainbeste modan edo dauden hildo horretatik, biletatik, orduan. Ikusten bali badezue, badagoela zer, eskaini eta guk berez bihar arte jarri gendun, ez dugu itxiko formularioa, beti ona dalako, norbaitek nahi behin bado ez izatea arazoa, jake aurkeztu egiten duen. Eta guk ere gure proposamena ditugu, eta hiek ere garatuko ditugu gure telefono marabillosoekin deitzen eskolata, eta esanen ditu, interatu gara eta egiten dezuela, pentsatzen dugulako interesgarriak direla partekatzea eta behintzat ezagutaraztea, sarearen barruan. Orduan, esan duten bezala, formatu izango zen hurrengo saioan lehendabiziko atala formakuntza eta bigarrengo atala Berritxu Taberna. Zuez aparte nahi bali baduzu eskolako norbait gehiago edo gonbidatu edo beste saretik kanpo dagoen norbait ere, baita ere atera bat etortzeko, hauek dira nolabait egiten ditugun zer. Egiaztatuko dugu nola gelditzen den da Berritxu Tabernaren kontua, baina bai lekua egiaztatuko dugu non egin behar da, eta gure lana edo gure bilera egingo da beti bezala goizean lehenengo orduan, eta horre ikusten dugu 12etatik aurrera egingo genukela Berritxu Taberna ordu biak arte. Normalean hemen ordu bat eta erdik arte egiten dugu saioa, pixka gehiago lutzatuz, esperientzia horri lekua emateko. Orduan, zuek beti bezala, geldi lekua gaurko batzorde edo bilera hau egiteko izango litzatekean bertan, eta gero, kanpotik, ikastetxetatik gerturatu behar bali badute ikustea Berritxu Taberna edo parte hartzea Berritxu Taberna kideak edo entzulek, 12etako egon beharko lukete bertan. Hori guztia komunikatuko dugu eta gero hemen jarri dugu diapositiban daukazute QR kodea, norbaitek nahi bali badu izena eman, praktika bat dakilako oso interesgarria dagoela bere ikastetxean, hortxe daukazue izen ematea formularia. Izen emateko formularioa. Hemen argazkian ez da oso ondo ikusten, baina eskubiko argazki hori da aurreko saioaren. Uste dut dala Juan Villar. Komentatu Iñaki, dana eukiko dugula ondo dokumentatuta gero jendean zabaltzeko. Hori da, josietarko da, eta ondo grabatuta gero kitzeko esperientzia horiek gero kitzeko, horrentxe bertan ari garen bezala, bai? Aurtengo helburutako bat saio guztiak grabatzea da. Pasatu dugu horria zeharako bertaratze horria, sinatzen.